Egunon, gaurkoan EH Bilduk eta EH Baik egun berean konferentzia municipalistak antolatuko dutela iragartzen dugu. Martxoaren 22an egingo dugu EH Bilduk Aizpeitian eta EH Baik Angelun. Aurten, jauzi bat egingo dugu eta EH Bilduk eta EH Baik batera ospatuko dugu. Izan ere, Ezker Subiranismoak mugimendu municipalista oso bat eratzen du. Ezker Subiranismoa da Euskal Herriko 7 herrialdeak municipalismotik lantzeko aukera duen indar politiko bakarra, gure nazioa municipalismotik marrazteko baliabideak dituen Euskal indar politiko bakarra. Errealitate ezberdinen gainetik, Ezker Subiranismoak tradizio municipalista handia du mugaren bi aldetan, eta herri egiten dugun lanak Euskal Herriko lehen indar municipalista izatera ekarri gaitu. Zentzu honetan, ospatu beharra dugu asteburu honetan bertan, Euskal Herrian ezker independentismoak beste alkatetza bat gehiago lortu duela, ahatzeko herriko bozak irabazi ondoren herriko etxearen buruan izango baita. Euskal Herrian, udalgintzak balio estrategiko propioa izan du, Lizarrako estatutua, 77ko alkateen mugimendua, udabiltza, hainbat dira balio honen adierazpideak. Eta segur gaude, bizi dugun testu inguru politiko honetan ere, besteak beste, 3 eremu administratiboetan irekiko den estatus politikoaren gainditzea, herri honetako municipalismoak garantzia berezia izango duela. Bestetik, herri erronka garaikidea gainditzeko ekarpena egitean. Egungo testu inguruan datozen urteetan erronka kolosalak gainditzeko ibilbidearen oinarriak ezagik beharko ditugu. Eta oinarri horiek ezinbestean udalak eta udal politikak barne bildu behar dituzte. Ezin izango ditugu gainditu tokian tokiko langintza komunitarioari iskin eginez. Desegonkortasun garaiotan, Euskal Herritarrei ziurtasuna eskaintzeko ardura hartua dute bere gain EH Bilduk eta EH Baik. Eta hori, municipalismotik egiten hasten da, herritarren gandik gertuen dauden erakundeetatik. Alde horretatik, EH Bilduk eta EH Baik erakutsia dute udal politika ere herritarren ongizatea bermatzeko erabiltzen dituztela. Udalak eta beren zerbitzu publikoak herritarren eskubideetan sakontzeko eta beren bizi baldintzak hobetzeko erabiltzen dituztela. Aujourd'hui, nous annonçons qu'EH Bildu et EH Baik organiseront des rencontres municipalistes le même jour. Nous le ferons le 22 mars à Azpeitia pour EH Bildu et à Anglet pour EH Baik. Cette année, nous ferons un bond en avant et le célébrerons ensemble, EH Bildu et EH Baik. En effet, le souverainisme de gauche forme un mouvement municipaliste homogène. Le souverainisme de gauche est la seule force politique qui a la possibilité de se coordonner à l'échelle des 7 provinces du Pays basque d'un point de vue municipaliste, la seule force politique basque qui a les moyens de dessiner notre nation d'un point de vue municipaliste. EH Bairen kasuan, horretarazin nahi dugu Ipar Euskal Herrian iragan ziren 2008ko herriko bozetan ezkerreko abertzaletasunak aintzinamendu garantzitsua egin zuela, lehen aldikotz herriko etxe berriak lortuz. Ondorioz, Euskal Elkargoan ordezkaritza handiagoa izanik, ezkerreko hautetsi abertzaleek lurralde mailako politiketan egin ekarpena determinanteagoa izan da azken urte hauetan. Urte hauetan, gure ardurak hartu eta iniziatiban izan gira. Adostasunean eramaten ari diren politika ezberdinei loturik. Horien artean, aldibedeetako bat da etxebizitzaren arloa. Ipar Euskal Herriak jakina denez, kompetentzia oso mugatuak ditu arlo guzietan, baina hala ere, hainbat neurri hartu ahal izan dira bizitegi turistikoak murrizteko edota alokairuen prezioak arautzeko. Gogoratu behar da, erraterako, bigarren etxe bizitzak parte osoaren 1% direla egun. Horregatik, problematika larri honen aintzinean, beste eragileekin batera EH Baik lehen lehoan da karrikan eta lurralde zein herri mailako instituzioetan etxe bizitza duina herritar guziei bermatzeko aldarrikapenak eramanez eta politika publikoak bultzatuz. Au cours de ces années, nous avons pris nos responsabilités
et était à l'initiative des différentes politiques issues de consensus larges. Parmi elles, le secteur de logement est un exemple à souligner. Le Pays Basque Nord a, malheureusement, des compétences encore très limitées dans tous les domaines, mais des mesures ont néanmoins pu être prises pour réduire les logements touristiques ou réglementer les prix dans le parc locatif. Il faut rappeler que les résidences secondaires représentent 21% de la totalité des logements. C'est pourquoi, face à cette grave problématique, EH avec les autres acteurs, est en première ligne dans la rue comme dans les institutions communautaires et communales, portant des revendications de garantie d'un logement décent à l'ensemble de la population et en promouvant des politiques publiques plus ambitieuses. Egun bizi dugun krisi testu inguruan, Ipar Euskal Herrian dugun erabaki gaitasuna eta oso mugatua dela azpimarratzen dugu. Horrek eragin zuzena du politika publikoetan, bai lurralde ikuspegitik, bai herri mailan. Horregatik argi dugu ondoko erroketako bat dela erabakimen ahalmen eta eskumen gehiago emango dizkigun instituzio bat lortzea. Horregatik ere, 2026an iraganen diren herriko bozak eta horren ondoriozko Euskal Elkargoaren osaketa berria lehentasunezko erronka dira EH-rentzat. Jadaneko martxan gira eta topaketak erronka horri errantzungo dio. Bai, Xabik esan duen bezala, gaurkoan hartzen dugu EH Bilduk eta EH Baik batera ospatuko dugula konferentzia municipalista, eta egia da EH Bilduren lehen konferentzia municipalista ez dela, baina benetan uste dugu, oraingo honetan berezia dela iragarpen hau, azken finean nazio guztiari deitutako konferentzia municipalista delako. Eta batez ere uste dugu berezia dela EH Bilduren 3. kongresuaren biharamunean egingo delako konferentzia municipalista hau, eta badelako kongresu bat nun jarri dugun nazio auzia bera erdigunean, ez? Bai ponentzian aipatzen genuen bezala guretzako udal politiken eremua bada politika edo eremu oso bereizi bat, balio estrategikoa duen eremu bat, bai nazio eraikuntza eta baita ere nazio eraldaketa prozesuari betik gorako bulkada emateko gaitasuna duen eremu delako municipalismoa bera. Eta bestetik ere, guretzako berezia da gaur iragarpen hau egitea, uste dugulako kongresuan nazioa erdigunean edo nazio auzia erdigunean jarrita Euskal Errepublika helburu garrantzitsua dela nazioa bere osotasunan hartuko duen mugimendu municipalista honi, mugimendu municipalista oso honi, impulsoa ematea, ez? Eta zentzu horretan, garrantziaz haratago ere, badugu beste eremu bat aintzat hartzeko, eta da, Xabik esan duen moduan, desegonkortasun garai honetan, herritarrei ziurtasunak emateko konpromesua daukagulako, eta konpromesu hori udal politiketatik eta zerbitzu publikoetatik hasten delako, ez? Udal politikak eta zerbitzu publikoen bitartez herritarren ongizatea hobetu eta beraien bizi baldintzak hobetzea bilatzen dugulako herriz herri egunez egun lanean ari garen eremu guztietan. Eta eremu guzti horietan Euskal Herria Bilduk erakutsi du, eta batez ere udal eremuan erakutsi du, nola politika aurrerakoi eta politika berritzaileak martxan jarri dituen, nola akordioak ezberdinekin lortzeko gaitasuna duen, nola ezberdinekin lan egiteko gaitasuna duen. Eta konpromiso horretan ere berresten gara. Konpromiso horretan berresten gara izan ere, uste dugu, akordioak lortzeko bide horretan sakondu behar dugula, politika eraldatzaileak eta berritzaileak martxan jartzen jarraitu behar dugula, eta lanean jarraitu behar dugula batez ere herritarren bizi baldintzak hobetzeko. Zentzu horretan, garrantzia berezia ematen diogu etxebizitzaren auziari, eta egia da,
tokigan toki egin daitezken politikak muga izugarriak badituzte ere, bizitegi larrialdia lehengoratzeko eta gainditzeko konpromiso hartzen dugula, eta egunez egun ere hori erakusten ari garela. Bai, errenterian adibidez, berrenteria izan delako eremu tentsionatu deklaratu den lehen herria, eta baita ere adibidez bakion nun Jaurlaritzaren impulsotik haratago herriak hartu duen iniziatiba eremu tentsionatu izendatu ahal izateko, edo eta gaur bertan Azpeitin iragarriko duen moduan bizigabe dauden etxebizitzei irtenbide bat emateko neurriak martxan jarriko ditugun. Hori edo inkluso trantsizio ekosozialaren erronkari gainditzeko irtenbideak aztertzeko bidea emango diogu konferentzia municipalistan, eta zentzu horretan uste dugu garrantzitsua izango dela martxoaren 22an Azpeitin eta Angelun ospatuko ditugun konferentzia municipalista horiek. Hago ahora un breve resumen en castellano. Como bien ha dicho Xavi, hoy comparecemos aquí para anunciar que EH Bildu y EH Bai organizaremos juntos la siguiente conferencia municipalista, que se celebrará el 22 de marzo en Azpeitia y en Angelu de forma simultánea. Euskal Herria Bai llega a esta conferencia municipalista, o llegará a esta conferencia municipalista tras la celebración del tercer congreso, y es que es un congreso en el que hemos puesto la cuestión nacional o el conflicto nacional en el centro, ¿no? Y creemos que por eso pues tiene una importancia especial este anuncio de realizar la conferencia municipalista, ambas formaciones de forma conjunta. Creemos que el valor o la labor que se hace en el ámbito municipal, en el ámbito de las políticas municipales, tiene un valor estratégico para el proceso de liberación nacional de este pueblo. Tiene un valor estratégico para generar ese impulso popular que se necesita para llevar a cabo el proceso de construcción nacional y el proceso de transformación nacional de este pueblo, y creemos que será un hito más la celebración de esta conferencia municipalista. Como bien he dicho, en este año daremos un salto porque celebraremos de forma conjunta a los dos lados de la muga, tanto EH Bildu como EH Bai, la conferencia municipalista, y es que la izquierda soberanista confluye en un movimiento municipalista conjunto, y es que la izquierda soberanista es la única fuerza política que trabaja y construye el futuro de este país desde el municipalismo en los 7 territorios de Euskal Herria. La izquierda soberanista tiene una gran tradición municipalista, y es ese trabajo diario que se hace desde el municipalismo el que nos ha llevado a ser la primera fuerza municipalista de este país. En ese sentido, celebramos que desde el domingo pasado la izquierda soberanista tiene una alcaldía más y que gobierna el ayuntamiento de Aetxe. El municipalismo en sí ha tenido un valor estratégico en el proceso de liberación nacional de este pueblo. Muestra de ello son el Estatuto de Lizarra, el movimiento de las alcaldías del 77 o incluso Udalbiltza también. Y creemos que en este contexto actual también el municipalismo tendrá una gran importancia en la superación de los estatus políticos actuales, y también una gran importancia para superar los retos de país contemporáneos. Son tiempos de inestabilidad, y en tiempos de inestabilidad lo que nos corresponde es jugar con responsabilidad y dar certezas, ofrecer certezas a la ciudadanía. En ese sentido, creemos que Euskal Herria Bildu ha demostrado que es capaz de dar certezas, que es capaz de mejorar la vida de la ciudadanía vasca. Y muestra de ello son las políticas municipales progresistas e innovadoras que pone en marcha, así como los acuerdos entre diferentes a los que es capaz de llegar. Y nos comprometemos a seguir trabajando en ello, nos comprometemos a seguir trabajando en las políticas innovadoras, en las políticas progresistas, y en seguir trabajando para poder llegar a acuerdos entre diferentes. También en ese sentido nos crea especial preocupación
el conflicto de la vivienda, la emergencia habitacional que se vive en este país y con todos los límites que presenta la política municipal, el ámbito de la política municipal, mostramos nuestro firme compromiso para poder superar o para poder trabajar en revertir la situación de emergencia habitacional. Así lo estamos haciendo y somos pioneras en municipios como Rentería, que fue el primer municipio declarado como zona tensionada, o municipios como Baquio, en los que hemos impulsado, sin ayuda del gobierno vasco, la posibilidad de poder declarar como zona tensionada, o incluso en municipios como Azpeitia, en los que hoy mismo anunciaremos diferentes medidas para poder hacer frente a la situación de las viviendas deshabitadas. También nos preocupa o tenemos especial preocupación con la transición ecosocial y mostramos nuestro compromiso en poder superar esa situación. Son esos y otros temas, junto con el conflicto nacional, los que trabajaremos en las conferencias municipalistas que se celebrarán el 22 de marzo en Azpeiti y en Angelu, y eso es todo.